Aizegoa gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, telatuan katubi, bidertzia... Monzonek kuadro bat pintatu zuen poema horretan, eta Filip Oianburuk markoa jarri zion. Egoaizea sentitu eta hitzetik hortzera datorkigu argaineko sorginen kantua. Koloreek eta usainek gainezka egiten dute egoiarekin. Fantasiaren eskutik eramaten gaitu egoak, burua arinduta eta bihotza beratuta. Agian gogorarazi nahi digu gure zibilizazioaren sorreran hantxe egontzela. Kepa San Martinek klimatologian lan egiten du, eta tesi hau darabil eskuartean. Egoaizeak zer nolako zerikusi izan ote zuen gaur egun Euskal Herria den lurralde honen bilakaeran. Kantauri, Pirineo eta Akitania inguru horretan esortzen zen aterpe ekologiko moduko gune bat nun hemen zeuden pertsonak eta animaliak eta kanpotik batez ere Europako iparretik eta erdialdetik zetozen animalin eta pertsonak aurkitu zuten babesleku bat. Duela 15.000 urte inguruko kontuak dira. San Martinek aurretik egin diren lanetan hartu du abiapuntua, Biers eta Anton Uriarte klimatologoen azterketetan. Haien aurretik Jesus Altuna arkeologoak ere antzeko hipotesia bota zuen. Gaur zientzia hon aparregoia. Horti tortzen da, aparregoia. Zerrea, lainoa zerrea juten arikin. Direzio hau. Oen behitu izu lainoa eta ia beste direzioa dauke. Bizkaian gaudenez ezagunena da Andraizea. Andraizea eta toki askotan ere Enbraizea esaten da. Kepa Diegezek herri jakintzan oinarrituta osatu du eguraldiari buruzko hiztegia. Bere tesian, hiztegi horren interpretazio antropologikoa egiten diardu. Askotan, haizeak ere pertsonifikatu egiten dira. Adibidez, egoaizearen kasuan, egoi da benetako pertsonaje mitologikoa. Pierlotik behin eta berriz aipatzen du egoaizea Ramuntxo nobelan. Neguaren erdian dio udaren lilura dakarren haize hori. Euskal Herriko azti handia ere deitzen dio. Iparreragoko hotzetik iesi, gogoko zuen oso hemengo egoaizea. Gustuak gustu egoaizearen eragina nabarmena da. Jotzen gaitu eta apur bat asaldatu ere bai, ez da. Hora, esaera badie, hora, celebre samareo zehantzen da, egoi atorikoa. Kantauri aldean bizitzen zaretenok, duzuen sentimentua horretaz, sentimentua ez, eta esperientzia baita ere horretaz. Eta Mediterrano aldekoan bizitzen garenok, erabat desberdina da. Egoizia da, baizei politeena. Pili, pela, suabea. Nafarroa beherean printzesa baten arima dela diote. Frantzia eta Espainiaren arteko liskarretan Baxe Nafarroa erreklamatzen duen printzesa baten arima. Tentsioa zertxo baita altua baduzu, kendu gatz.